pixkat. Lia. Ya están dereños, mostures. Jarri izazu hola, etzan daude. Ya está. Eta guain, hasi. Orain zu. Barruraino. Ta. Bukatu arte. Hala, jarri duzu. Oso no, Ya está. Jarraitu. Horrela, jarraitu bukatu arte. Tak. Ni bukatu dut. Tak. Porque ya terminamos. Bai. Ni quiero bai. Zura. Ya está la nera. Ole! Bukatu da. Zer bukatu da? Bukatu da Naiaren labana. Iritsita uda bero-beroa, gori-goritako termometroa. Ireki ahoa mugimin gainean, izozkia behar dut bai ala gainean. Izozkia behar dut bai ala gainean. Bola bat, bola bi, txokolate marrubi. Autori, nik hori, azkatian ez da dinerori. Bola bat, bola bi, txokolate marrubi. Autori, nik hori, azkatian ez da dinerori. Iritsita uda bero-beroa, gori-goritako termometroa. Ireki ahoa mugimin gainean, izozkia behar dut bai ala gainean. Izozkia behar dut bai ala gainean. Bola bat, bola bi, txokolate marrubi. Autori. Bota. Zer egin behar duzu? Nahastu. Nik irekitzen zu pixka bat, Julen, zu segi orain. Bota jogurra hor. Nola ezin dezu horrekin, bai gero nahastu egingo duzu. Baina zuk utzi dezu hemen berdea. Horrekin mosten da. Ez da mosten, da altxatu egiten da pixka bat. Pero. Y luego a la janguera.